Nola eta noiz sortu zen Laxoa elkartea? Zein izan ziren bere sortzaileak? Laxoa elkartea 1980 urtean sortu zen. 1000 urte lehenago, 1979an, udan, egin genituen 4 partida, Donestebeko eta Arraiozko taldeen arteko 4 partida, bestetan, eta kasinoko egunean, eta bar. Eta orden, gainerako herrietan gelditzen ziren eta pilotariak eta animatu ziren, eta hasi ginen solasean ja zerratik urrengo urtean, larroreian, herrien arteko txapelketa bat eta antolatu, eta orden sortu zen Laxoa elkartea. Hasieran, batzordean 4 lagun ginen, Jose Luis Carreraburu Arraiozkoa, Jose Urroz, Oiztarra, Cristobal Urrutia, Iruritarra eta ni neu. Ze helburu zituen Laxoa elkarteak bere sorreran? Batez ere Laxoa berreskuratu. 1970 hamarkadan 4 txapelketa jokatu ziren, garai hartan Jesus Jaimerena Iruritarra, apez Iruritarrak eta berreskuratu zuen. Orden 4 txapelketa, herrian arteko 4 txapelketa jokatu ziren, baina ja desagertu zen, bakarrik gelditzen ziren herri batzutan bestetan antolatzen ziren partidak, eta erran bezala, erdi lo edo hila, zegoen Laxoa, eta horregatik, gure asmoa izan zen, gure helburua berreskuratzea. Eta nik uste lortu dugula helburu hori, utzik egin gabe urtero antolatzen delakoz txapelketa. Nola garatu da Laxoa modalitatea bere sorreratik gaur egun arte? Hasteko erran behar da plaza batzuk desagertu direla. Eta herri batean plaza desagertzen bada, jokoa bera ere desagertzen da. Ez da? Gure asmoa edo helburuik importantena erran bezala da mantentziat, baina hortarako gazteekin lan handia egin behar da. Horregatik, urtero ere bai orai udan, garai honetan antolatzen dugu eta gazten eta gaztetxoen txapelketa. Eta, hori da, gero batzutan izan ditugu ere bai problemak eta guanteroekin, eskolarro dilekin, jaia ez direlako gelditzen, baina importantena da jendea eta batez ere gazteak inplikatzea ez bakarrik joko honetan baizik eta ondare honetan, eta tradizio honetan. Ez baditugu gure ondariak eta tradizioak gordetzen, daizti berikoa da, ez da? Zein ziren Laxoa modalitatearen lehenengo arauak eta aldatu dira denborarekin? Ez. Batez ere arauak berdina dire. Erran behar da, plaza bakoitzak badituela bere zitasuna, badire arau orokorrak, baina ez dire aldatu. Egia da, plaza batzutan bai aldatu direla arau batzuk, baina adibidez, kontatzeko modua, eta bar, bai erran behar da, arauak, Laxoaren arauak bereziak direla. Horregatik, jokoa ulertzen ez duenaren dako,
behar bada aspergarria izan daiteke, ez dolako jokoa eta arauak ulertzen, ez? Eta hor tartean daude arraia jokaldiak eta bar, baina ulertzen duenaren dako, nik uste erakargarria dela arronte jokoa, ez da? Bizitzen delako bertze modu batez, arrai bat jokatzen denean, estrategia erabili, eta bar. Guazen filosofia eta balioetara. Zer filosofia eta balio sustatzen ditu Laxoa elkarteak? Bueno, gehien bat gure ondarea dela, ez da. Hora dela urte batzuk, Nafarroako gobernuak ondare inmateriala izendatu zuen, Laxoa, baina guretako beti izan da ondare bat, ez da. Kirola, kultura eta historiatik lotura duena. Egin zena orai dela gutxi erramezala da, forma eman edo ez dakit nola bait, eta aipatu behar dare bai, euskal pilotar duen modalitate bakarra dela izendatua ondarea, ez da. Eta, baina guri gustatuko litzaidake izendapen hau ez bakarrik teoria mailan gelditzea, baizik eta gero praktikan ere bai ikustea, ez da. Aipatu dugu adibidez nola pixaraka joan diren plazak desagertzen, garai batean herri guztiek bazuten bere plaza edo eremua Laxoa nahitzeko, joko luzean, baina ja gaur egun gutxi gelditzen dira, gero eta problemak baditugu plazetin, eta gero erran bezala eskolarru gileak, kontutan hartu behar da eskolarru bat dena eskuz egiten dena, beraz, artisau gutxi pare bat edo bizpahiru gelditzen dire, eta hori ere bai importantzia da mantentzia, ez da. Eta gero bertze gauza bat, gure herrien arteko txapelketak dire, nik uste herrien arteko txapelketa purua den bakarra. Hau da, hemen ez da fitxajeik, hemen ez dire eskatzen eta erroldak edo non sortu zen, edo pilotari batotxak badaki defendatu behar dela bere herria. Ez da? Eta horri ere bai, nik uste importantzen man zaiola, ez da? Ze garrantzia ematen zaio tradizioari eta jatorrizko arauei Laxoan? Erran dugu tradizioa, eta batez ere mantentzen bada Laxoa belaunaldi batetik bertzera, da gazteek, aurrek ikusi dutelakoz betidanik bere anai zaharrenak edo aitak edo atautxik edo jokatzen, ez da. Eta batzutan eskolarru berberak erabiltzen dituzte. Hau da, betidanik ikusi dute hori eta tradizioa eta ondarea, ez da. Eta etorkizunean, hori erran dugu, ja mantentzen den, eta aurrek eta gazter eta segitzen duten, eta ja mantentzen den, hori da. Nola ikusten duzu Laxoa beste pelota motatilatekin alderatuta? Hemen nik uste paradoja bat badagoela, eta Laxoa delakoz gaur egun euskal pilotan edo duen modalitaterik zarrena, Nafarroan bakarrik konserbatzen dena, erran dugu ondare kulturala izendatua da modalitate bakarra, baina Nafarroan nik uste gutxien ezagutzen dena dela, ez? Eta pilotazalean artean ere bai. Eta ez bat Nafarroan gure eskualdean, Baztan eta Maldarretan ere bai, oain iten batzuk ez dute ezagutzen hau, ez? Eta, hori gustatuko litzaiguke, batez ere, txapelketan lau hilabete udan ibiltzen gara, asteburu bat edo bertze plazetara hurbiltzea,
eta ezagutu zer den gure jokoa, ez da? Zein dira laxoa modalitatearen balio kultural eta historikoak? Bueno, historikoa hemeretziraren azken hamarkadak arte, kontutan hartu behar da, hau zela joko nagusia, importantena, herri osoa plazan biltzen zuena, batez ere igandetan, meza nagusi ondoren, han jokatzen ziren partidak, eta biltzen zen herri osoa. Ez da, orden, historikoki, bueno, eta gainera, ordurarte, erran dezakegu, pilotaren historia, laxoaren historia dela. Oain ere ziren gaur egun ezagutzen diren tirol, gaur egun hainbertze indar duten tirol hauek sortu, eta ez da gainerako pilota modalitaterik ere. Kontutan hartu behar da, txistera, mila zortzirun eta berrogeita amazazpian sortu zela, hemen zenperen, txistera txikia, haundiaz ez da puntan erabiltzen dena, 21 urte beranduago, jaialai, badatiru, gero mundu osoan zehar beralaxe edatu zela, eta erremontea da aztena 1904 urtean. Orduan, ordurarte, erran bezala, laxoa, eskolarroa zen nagusi, ez zen bertzerik. Zer jarduerak eta txapelketak? Zer txapelketa mota antolatzen ditu laxoa elkarteak gaur egun? Bai, erran dugu, aipatu dugu, 1980 urtetik onat, utzik egin gabe urtero antolatzen da helduen txapelketa, herrien arteko txapelketa, Baztan eta Maldarrerako herrien artekoa. Gero batez ere udan, gazte eta gaztetxoen txapelketa, eta gero neguan pasata txapelketa, pasata da ere bai euskal pilota duen modalitate zuzena, baina hau estalpean, trinketean edo ezerparateko frontoian jokatzen dena, eta aprobetxatzen dugu neguan noski eruraldiaren gatik, ez da. Gero boteluzeko txapelketa batzutan ere bai parte hartu dugu, eta bueno, gehien bat eta bai iparraldeko, bai Gipuzkoako, edo bai Valentziako eta joko zuzenak mantentzen dituzten federazio eta klub eta elkartekin harremanak baditugu. Naiz igol erantzun izan, nola sustatzen duzue laxoa gazteen artean? Badira aurrentzako eta gazteentzako txapelketak? Bai, justu orai, egun horretan ari gara gaztetxoekin txapelketa jokatzen. Claro, beti aprobetxatzen dugu uda, gero eskola hasten dela, gainerako tirola, batez ere futbola hasten dela, ja orden akabo. Ez da, orden aprobetxatzen dugu. Eta hortik aparte, bueno, baditugu bi eskola, laxo eskola, bat Urritan eta Bertzian Donezteben, eta bueno, urtean zehar, astean behin edo, haitzen dire, aurrak eta gero, errematatzeko hori, errametzala txapelketa orai udan. Zer eragin du laxoa txapelketek, zer eragin dute txapelketek, Nafarroako eta Euskal Herriko kirol eszenan? Bueno, erran dugu eta gutxi ezautzen dela, eta orai hor badago Nafarroan eta Iruñan eta proiektu bat nahi dutela izendatu erdaraz, Pamplona, capital mundial de la pelota. Baina nik beti erraten diet, deke pelota. Beti ari dire, Iruñan badirela ez dakitzen bat frontoi, badirela ez dakitzen bat kluba, ez dakitzen bat lizentzia, ez dakitzen bat txapelketa, ez dakitzen bat zerta bat kirola. Baina nik beti erraten diet. Eta zenbat joko luzeko plaza dire Iruñan, ez da bat. Orden, horiek ere bai boteluzia, bai errebotea, bai pasata, bai laxoa, sartzen dire
euskal pilota. Orden, erratia, capital mundial de la pelota vasca, ba, ez du fundamenturik, ez da. Eta, bueno, naiz eta garai batean, adibidez, Oreiraren lehenbiziko hamarkadetan, San Ferminetako bestetan, han Gazteluko plazan, orden zen pilota plaza, zezen plaza, eta bar, berzitxura bat, zuen, noski. Ba, han, erramezala San Ferminetan, lasoako partidak antolatzen ziren. Gaur egun esku pilota San Ferminetan, baldin bada, nagusi edo importantena, ez da, garai hartan, 19. Mendean eta Oreiraren mendeko azken lehenbiziko urtetan, lasoa zen, joko luzea. Zein dira azken urteetan antolatutako txapelketa garrantzitsuenak eta haien eragina? Bai, aipatu dugu, bastan erretra lasoa txapelketa, gero horret lau bati bete irauten du, udaberrian hasi, martxoa apirilan, eta beti abuztuaren lehenbiziko asteburuan artitzen dena. Gero antolatzen ditugu ere bai kopa torneoak, bizpahiru asteburutan, edo Baztan eta Maldarretan arteko desafio batzuk, eta horrelako eta errandugun eruan pasata txapelketa, eta hola betetzen dugu urtea. Laxoa eta erakundeak. Nola kolaboratzen du Laxoa elkarteak beste herri kirol erakundeekin? Bueno, bai, dut baitugu erramezala harremanak. Gu gaur egun Nafarroko Pilota Federazioan gaude. Badugu pilotari badute bere fitxak, kluba handago federazioan barnean, baina, behin baino gehiago jendeak planteatu diru edo erran diru ja herri kiroletako eta federazioan sartzera ginen, edo sartzera garen, ez? Eta, noski, Laxoa pilota modalitate bada, baina ere bai herri kirolekin eta lotura duena, ez da. Ze harreman duzue herri administrazioekin eta beste kirol federazioekin? Bueno, bai, pilota federazioekin hor daude, erramezala barnean, eta zonaldeko udalekin ere bai baditu harremanak, laguntzen ditute eta bai ekonomikoki, gainera, kontutan hartu behar da, jokatzen diren plazak municipalak direla, ez direla arguriak. Bai gustatuko litzaiguke eta plazak hobetixago mantentzia, ez da. Baina, hori ez da ja gure ardura. Nola laguntzen dute erakunde publikoek Laxoa modalitatearen sustapenean eta babes ekonomikoan? Baituru ere bai babes partikularrak, eta erratugu Nafarroko gobernuak ere bai, Nafarroko gobernuaren laguntza ere bai batugu, eta, hemendik pixka bat hartu, hemendik beste pixka bat, eta hola mantentzen gara, ez da. Baina, suposatu du bertze kiroletan bezala zaila dela, ez da, diruaren afera. Eta azkenik akitzeko laguntzen kontuekin, zer laguntza mota jasotzen duzue tokiko eta eskualdeko erakundeen gandik? Bai, udalet, bai Baztan eta Maldarretako udalet, laguntzen dute, Nafarroko gobernutik, Nafarroko Pilota Federaziotik, eta erramezala gero bat diren bertze babesle partikularrak, eta hola mantentzen gara. Azpiegiturak eta baliabideak. Non jokatzen dira Laxoa partida gaur egun, eta ez dakit denentzat, badira instalazio bereziak horretarako? Instalazio dire nosi plazak. Baina, erran dugu hasieran, gero eta plazak dutia hor gelditzen direla, gero eta problematio bat ditugula
plazetan aitzeko. Gaur egun, Iruritan, Arraiozen, Oizen eta Donesteben jokatzen dire txapeletako partidak. Tarteka ere bai, la Miarritako Arizpunto plaza erabiltzen dugu. Ere bai, azken urteotan eta Labainlo plazan egonara, Zubietan hemen eta Itunen ere bai. Baina, badire plaza batzuk diren berreskuratzen aldirela eta baliagarriak izaten aldirela txapeletako partidak jokatzeko, ez da. Baina, bueno, momentuz, Elizondoko plaza ere bai hor dago. Ez du erramiarren abandonatuta da nola, baina, bueno, ez dago eroera honean. Elizondoko plaza konpontzen bada, bai eta baliagarria izanen dela. Eta ez bakarrik luretako, baizik eta edozein tirola edo egiteko hor. Zein baldintza izan behar dituzte jokalekuek? Laxoa partida bat jokatzeko. Bueno, plazet badute neurri bat, denak erranduru desberdina direla, bai luzera, bai zabalera, bakotxa baditu berezitasunak, batzutan etxeak, paretak edo teiatuak eta ona dire, beste batzutan txarrak, jokoan parte hartzen dute, naiz eta erranduru arau orokor batzuk izan, ez da. Gero, bai egia da, ikusleek hartzean dutela pilotatxaren bat, eta horregatik, batzutan jarri ditugu ere bai plazaren inguruan sareak, ikusleak eta babesteko. Baina, importantena da jokoa jarraitzea, ez distraitzea, badaz bada. Ze baliabide behar dira laxoa modalitatean aritzeko eta txapelketak antolatzeko? Bueno, txapeleta laxoa elkarteak antolatzen ditu, erranduru, orden herri batutxan badaude persona batzuk edo delegatu batzuk, ez da, denen artean batzordea osatzen dugu. Eta, laxoa nahitzeko batez ere izan behar da afizioa. Afizioa, gero, fizikoki ere bai, behar da, zaila delakoz jokoa, teknika pixka bat, entrenatu behar da honiz, kanpotik ematen delakoz, haize erresagoa dela barnean gero jokatuta baino, batez ere afizioa behar da, ez da. Nola kudeatzen dira baliabideak eta azpiegiturak laxoa elkartean? Bueno, gustatuko litzaigu ere bai, erranduru hasieran jendere jau inplikatzea, batez ere gazteak, ez da. Bai, egia da, gustora aritzen direla jokatzen, ez da. Eta, hori importantia da ere, baina, behar da jendea ere bai, gauzotan antolatzeko, eta bar. Kirolariak eta prestakuntza zaiko gara orain Bizpiru aldera. Nola prestatzen dira laxoa modalitateko kirolariak gaur egun? Bueno, ez dute deus ere berezirik egiten, egin behar dutena da entrenatu, txapeleta hasi baino lehen, edo txapeleta zehar entrenatu, badakigu fizikoki normalean gazte hauek ondi daudela, beste kirol batzuk ere bai praktikatzen dutelakoz, bai futbola, bai eskubaloia, edo txirrindularitza eta bar, edo gimnasia, ez da. Orden, fizikoaren aldetik ez dute deus berezirik egiten. Erranduru laxoa praktikatzeko zaila dela, joko zuzena delakoz. Orden, egin behar dela da, teknika bat hartu eta entrenatu. Zein dira laxoa jokalari honenek erakusten dituzten gaitasunak? Bueno, talde bakoitzan lau jokalari aritzen dire, sakalariak batez ere indarra eta behar du, indarra eta teknika noski ere bai.
kuartuer berriz hor plaza erdian kokatzen direnak, beren helbururik nagusiena pilota gelditzea, arraiak egitea da, orden batzutan ez da erresa, pilota azkar etortzen delatoz, behin baino gehiago pilota kaza bat baino gehiago hartzen dute ere bai. Pilotari bakoitzak badu lan espezifiko bat, ez? Eta dena dire desberdinak, naiz eta gero plazan noski talde bat osatu. Nola bultzatzen duzue jokalarien jarraipena eta hazkundea kirol honetan? Bai, erran du, normalean oberena da talde bat osatzeko kuadrilekoak izatea, ez da? Kuadrilekoak, adinekoak, lagunak, orden seguro talde bat gehiago mantenduko dela. Baditut zelako beraien artean harreman onak, plazatik kanpore bai lagunak direlakoz, elkarrekin eroten direlakoz. Baina, afizioa sortu behar da txiritan. Erran dugu, txiritan afizio hori sortzen bada, gero jarraipen bat izateko. Gozen komunitatea eta kultur ondaretaz galderatxo batzuk egitera. Zer eragin du laxoaren praktikak tokiko komunitatean? O tokiko komunitateetan? Bai, erran dugu lehenago, aipatu dugu izendapena hau, gustatuko litzai dute ez bakarrik teoria mailan gelditzea, ez da? Ez da dit. Helburu bada erran du plazat ez desagertzea, eta konpontzea, berreskuratzea, eta gero badire hainbat eta hainbat gauza, adibidez pilota soroak, edo motarriak, edo gelditzen diren plazat konserbatzea eta berreskuratzea. Botarriak, adibidez, hemen Baztan eta Maldarreta logainiten mantentzen dire herritan lehenago ziren plazetan han harri bat, adibidez, Elizondoko udaletxearen aintzinean, hor dagoen harri handi hori zen, badakigu, garain bateko botarria, baina jendea pasatzen da handir, eta zer da harria, zer da, eta hori, importantzia izanen litzatere, han plaka txiki bat patzea, edo ez bat harrikortan denetan, Elbeten, Zozaian, Berretan, edo Maldarretan, edo Bortziritan, edo erakustea zer diren harri horiek. Eta pilotasorokin gauza bera. Pilotasoro gehienak desagertu dira, baina badakigu gutxira bera non zeuden pilotasoro horiek, garari batean non jokatzen zen, eta hori dena, edo pareta zarra, plazetako pareta zarrak erakustea zer den pareta hori, ez? Ez baterero pareta zar bat, baizik eta garai batean zer zen hori. Bai, nola laguntzen du laxoak euskal kulturaren mantentzean eta sustapenean? Guk laxo elkartean beti euskaraz aitzen da, bilera guztiak euskaraz egiten ditugu, normalean plazetan ere bai jokalarien hartzetu hizkuntza euskara da, gure komunikabideetara bidaltzen ditugu hori dena euskaraz, baldin bada egunkari bat erdaraz publikatzen dena, orduan ez, baina erran dut gure hizkuntza euskara da, pilotaren hizkuntza bezala, ez da. Eta orden hoi bai mantentzen dugula guretako importantzia da euskara hizkuntza. Ze ekimen egiten dira laxoa modalitatea gehiago ezagutarazteko komunitatean? Batzutan hitzaldiak ematen ditugu, hor barna, edo aste kulturalak direla, erakusketak ere bai antolatzen ditugu,
hemendik gure eskualdetik aparte, bai iparraldean, bai Gipuzkoan ere bai, partida batzuk egiten ditugu, eta bueno, gero hor daude publikatu diren liburuak, ez da, Laxoari buruzko liburuak, baina, bueno, gu prest daude edozein lekutik eta deitzen bat dituzte joateko edozein partio bat egiteko, edo hitzaldi bat emateko, edo erakusketa bat egiteko, badugu erakusketa ibiltari bat, panel batzuk, eta gero tresnak, errabintak, eta bar, orduen, gu errabezala prest daude joateko. Zer egin du, zure ustez, Laxoak bertako gazteen artean, bai kirolarekiko eta kulturalekiko? Nik uste orai plazetan ez jokatzen bakarrik, baizik eta ikusten haize gaztere jau ikusten direla lehenago baino, eta ez bakarrik mutikoak kuadrillekoak, baizik eta neskat ere bai, han biltzen dire plazan, eta, gero arraspolita sortzen da, ez da. Gero, ez dut aipatu, baina gure helburu bat ja datorren ikasturtean lortzen dugun, da ikastetxetan Laxoa sartzea hezkun fisikoan eta asignatura bezala. Hilabete bat, 2 hilabete, 3 hilabete, baina noski hortarako irakasleek formakuntza bat behar dute, orden gure asmoa da, helduen urtean ikastaro batzuk prestatzea, ja jendea apuntatzen den, gero eskoletan sartzeko. Etorkizuna eta erronkak. Zein dira Laxoa modalitatearen etorkizuneko erronka nagusiak? Hori erran dugu eta erresa da mantentzea, batez ere orai praktikatzen den herrietan eta lurraldetan mantentzea, ez da. Erran dugu badakigula zaila dela edatzea, alde batetik behar delako eremu zabal bat, handi bat, plaza bat, eta gutxi gelditzen dire, gero jokoa ulertzeko erran dugu ere bai ez dela erresa, baina iparraldean pasaka eta errebotea eta praktikatzen dutenen artean, bada nik uste hori Laxoa nahitzeko edo ez txapelketan behar bada, baina partida bat edo bertze egiteko aldu dezen, asteburuntan, baduan partida bat, Laxoako partida bat, aldu dezeko plaza, badakigu historikoa dela, pertain sortu zen, eta parte hartu behar dute, iparraldeko 8 jokalari, ez da? Ziburun ere bai, urtero partida edo antolatzen da, jokatzen da partida bat, orai dela 20 urte baino gehiago, eta nik ustean badela mugimendu txiki bat, baina importantea ja bereskuratzen den Laxoa. Nola mantenduko da Laxoa belaunaldi berrien artean? Batez ere txapelketak antolatzen. Aurren eta gaztetxoen artean txapelketa bat eta eskolat izatea, errandugu eskola bat direla, txapelketak ere bai, eta nik uste gaztetxoen txapelketako partidetan sekulako giro polita sortzen da, joaten direlako gurasoak, aitetxea batxe, eta anai, arrebat, aizpat denak eta kuadrillekoak, eta horren sortzen du giro berezia eta afizioa bai, noski. Zer plan estrategiko ditu Laxoa elkarteak etorkizunean kirol hau bizirik mantentzeko? Erran dugu hori, Laxoa elkartea mantentzen bada, nik uste mantenduko dela, jendea implikatzen den hortan. Laxoa mantentzeko funtsezkoak dire txapelketak. Txapelketak ez badire antolatzen, hil edo desagertuko da gehien bat, ez da. Ez da nahikoa garai batean gertatzen zen bezala herrietako
bestetako partida urtean behin edo bitan edo jokatzea, baizik eta behar du jarraipen bat, ez da? 3-4 hilabetetan, astebururo partidak izatea, eta hori da importantea. Ze paper jokatzen du emakumeak Laxo elkartean eta zein da bere parte hartzea? Bueno, zoritxarrez, orai arte nesken txapelketan ez dugu antolatu, bai egia da, kasu batzutan, eta herri txikitan batez ere, laukotea osatzeko, bai parte hartu dutela, nesken bat edo bertze. Ez da, egia da ere bai, plazetan erranduru neska eta gainera ulertzen dute jokoa. Erranduru eskoletan, ikastetxetan sartzen bada, orduen bai, eta bai neskak ere bai azteran direla. Eta ikastarotan, behin baino gero antolatu ditugun ikastarotan, hor bai parte hartu dutela neskek, ez da? Naiz eta gero, plazetan ez jokatu, ez? Baina hori da, hori nesten afera hori kontutan dugu eta ja aintzinera tratzen den. Metaversoko negozio eredu bat diru sarrerak sortzeko eta ingurune virtual batean balioa sortzeko estrategia bat da. Metaversoarekin lotutako jarduera eta zerbitzu espezifikoak eskatzen ditu, hala nola esperientziak, ondasun virtualak eta ekitaldiak. Produktu digitalak saltzean datza, hala nola gora beretako arropa osagarriak, dekorazio objektuak eta metaversoaren barruko beste ondasun batzuk. Enpresek ondasun horiek sortu eta saldu aldizkiete erabiltzaileei beren esperientziak personalizatzeko. Eredu honen ardatza ingurune virtualetan hezkuntza eta trebakuntza zerbitzuak eskaintzea da. Enpresek ikastaroak, tailerrak eta prestakuntza programak eskaini ditzakete, murgiltze esperientziak eta ingurune interaktiboak erabiliz. Enpresek finantza zerbitzuak eskaini ditzakete, hala nola kriptomoneten trukea, aktibo virtualetako inbertsioen kudeaketa edo metaversoan barne ekonomiak sortzea. Transakzio eta eragiketa komertzialetarako kriptomonetak eta tokenak erabiltzea ere barne hartzen du. Negozio eredu horiek hainbat aukera eskaintzen dizkete metaversoan parte hartu nahi duten enpresei. Hala ere, eredu bakoitza bere erronkak eta arriskuak ditu, eta beraz, garrantzitsua da ikerketa zehatzak egitea eta merkatuaren joeretara eta ingurune virtualaren erregulazioara egokitzea. Nola eragiten diote teknologiaren aurrerapenek eta modernitateak Laxoa modalitateari? Hortan, eskupilotatin eta enpresa profesionaletin edo gainerako tirol profesionaletin konparatuz, du ez daude mundu horretan, ez da. Erranduru erabiltzen diren bai eskularruak, pilotak, denak artisauek egiten dituztela, bakarrik sartu dugun berrikuntza da plazetan metafoniak eta gauza horiek, ez da. Ikastarotan edo bai erabiltzen ditugula gauza horiek, ez da, teknologia berri horiek, baina plazetan ez, plazetan betiko gauzak erabiltzen ditugu. Goazen babesa eta sustapenakin. Zer modutan sustatzen duzue Laxoa modalitatea publiko orokorraren artean? Egia da plazetan eta komunikabideetan eta patzen ditugula gure publizitatea, ez da? Publizitatea, eta erraduru babesle pribatuak ere bai direla, eta horiei ere eman bartzaile zerbait, ez da? Ez bakarrik guri haiet eman. Eta
Bueno, ez dugu sobera hori lantzen, edo erabiltzen, baina, bueno, a ber, ikusi dugu. Hortan dijoa bigarrenare, nola erakarri nahi dituzue babesleak eta laguntzaileak laxua sustatzeko? Bueno, batez ere gure produktua edo laxoa saltzen dugu gure tirola eta gure jokoa delakoz. Ez da? Tradizioarekin eta historiarekin eta lotura duelakoz. Orden eta ondaria delakoz. Ez da? Orden hartzen badugu laxoa Tirol bakarri bezala, bueno, ez du importantzia handirik izanen eta jendearen dako, ez da, baina gure baza edo da, hori ondaria dela, gure aintzinen hori jokoa dela, hor daude errandugu plazak eta bar, eta alde hortik eta kulturaren aldetik eta landu behar dugu laxoa. Ze garrantzi du komunikazioak eta marketingak laxoa modalitatearen zabalkundean? Bai, bueno, eran dugu zoritzarrez gutxi ezautzen dela, orduan noski jendeak publikoa ez badu ezagutzen, komunikabideek ere bai ez dutela interesa handirik batzen. Egia da eta erran behar da, zonaldeko komunikabideek, bai arrason reportatzen direla eta zabaltzen dituztela gure txapelketa edo gure gauzak, ez da? Hori bai egia da. Baina zonaldetik aparte, ez duela ez dela sobera zabaltzen, ez da. Goazen laxoa eta etnografia solastera azken galderak. Zer harreman du laxoaren eta beste kirol eta jolas tradizionalen artean? Zer harreman dago, bai? Bueno, erratugu, kontutan hartu behar da, gainerako pilotan modalitateak hemendik sortu direla, ez da? Erratugu, joko garbia, rebotea, jaialai, zesta punta, erremontea, hemendik sortu zirela. Gero garai batean, ezker paretako jokoak sortu zirela, hemeretziraren azken hamarkadetan, orden ja, laxoa joko zuzenak, batez ere hemen Nafarroako iparraldeko bailetan zokoratua gelditu zela, Aldiudezen, Baztanen, Maldarretan, Bertizaranan, Bortziritan, ez da. Gero, bertze gauza bat kontutan hartu behar dara bai. Badatigu laxoa eta joko zuzenak jokoz kontatzen direla, ez tantoz, bat bi hiru, batez ere 15, 21, berrogei, garai batean, bleko jokoak ere bai, bleko kirolak ere bai, horrela kontatzen ziren. Erremontea adibidez, 1939 urte arte jokoz kontatzen zen, ez tantoz. Orden, pilotak hemen du laxoan edo joko zuzenean du bere erroa, eta hortan ere bai konturatu behar da edo ohartu behar da. Nola bildu eta mantentzen dira laxoa modalitatearen historiari buruzko informazioa eta materiala? Bai, artxibotan egia da, artxibotan editzen dela badela informazio ugari, bai artxibo municipaletan, bai artxibo diocesanoan edo elizetako artxibotan, gero 19. mendeko eta 20. mendeko egunkarietan eta adizkarietan ere bai, gaur egun erresa da hori konsultatzea, hemeroteretan ere bai
hor ere bai. Baina nik uste aberasgarriena eta politena da garai bateko pilotarikin solastia. Ez da, horiek kontatzen dizkizute lehenagoko anekdotak, nola jotatzen zen, edo sekulako historia politak, eta batez ere badakigu garai batean apezak zirela joko hau mantentzen zutenak eta sustatzen zutenak, ez da, eta orden hori bai apez zaharrekin solastia eta beraien garaiko historiak kontatzea hori bai polita eta aberasgarria dela. Zer garrantzia ematen diote, ikerketari eta dokumentazioari Laxoaren ondarea mantentzeko? Bai, erran dugu, ondare bat dela, eta hori batzutan pentsatzen dugu Laxoa hemen bakarrik zonalde honetan edo jokatu dela, baino orain dela gutxi edo eskolarroak, guk erabiltzen ditugun guanteak, agertu dira bertze lurralde batzutan ere, bai, adibidez, Aragoi edo Valentzia aldean, 19. eta 20. mendean, han ere bai jokatzen zelako. Horregarra edu, han jokatzen zela ere bai Laxoan. Herri batzutan agertu dira, eta Valentzian adibidez, edo Aragoien, eta herri batzutan han mantentzen eta ikus daitezkean guk erabiltzen ditugun eskularroak. Eta goazen jazkenakin, nola mantendu da Laxoa modalitatearen esentzia eta nola konservatuko da etorkizunean? Bueno, ez dakit, a ber, optimistak garen, edo izatera garen, ez dakit, hasi ginen orai dela 45 urte, enuen uste gaur egun eta Laxoa mantenduko zenit. Baina, gero pixanaka, bai, eta mantendu da. Ez erran dugu jendia ez bada implikatzen hemen, ez batarri jokatzen eta Laxoan elkartean ez bada sartzen edo antolaketan edo nik ez dakit, enaiz ausartzen orai erratera bertze horrei urte pasata nola eroera lerolen den Laxoa, ez da? Ikusiko dugu, a ber. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.